Historian joan etorrian, ahaztuenak izan gara beti emakumeak eta LGTB pertsonak. Gure plaza eta kalen izendegia eredu patriarkal horren lekuko da, eta gizona dira jaun daiabe. Egoera hau irauli nahian, Berdintasun Kontseilutik urteak daramatzagu aztertzen eta aldaketak proposatzen, eta azken urteetan pixkanaka jungea aldaketak egiten. Kale batzuei izenak aldatu izkiegu, beste batzuk osatu inditugu, eta beste batzuetan plaka batzuk jarri ditugu beraien lana aitortzeko. Gaur eingo dugun ibilbide honetan, beste urratxo bat eman nahi dugu, eta Hernanin emakumeek eta transpertsonek egin diguten ekarpena aitortu nahi dugu eta merezitako omenaldi egin. Esan nahi dugu, hemen ez dala ezer bukatzen, hasiera badala, eta jarraitu nahi degula, gure kale eta plazetan bestelako erreferenteak ere ukitzen. Beraz, bombilla morea eskuan, egongo gea gaur, bazegoen horri, fokua jarri, argitara ekarri, plazara ekarri nahi ditugulako erreferenteak. Ongi etorri!